trenza, que somos trenza, que somos trenza, hostia. Que somos trenza, alde zaharreko kaleak iluntasun eta beldurrez bete ziren. Berriro ere jasan behar izan genuen Nafar gobernuak zinismo, gezur eta indarkeriaz jokatu izana. Ez duzuen lotxarik. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu, bihotzez, modu batean edo bestean, eraso bortitz honen aurrean elkartasuna erakutsi diguzuen auzokide guztiei. Gainera, zenbait komunikabideren lana eskertu nahiko genuke. Komunikabide herrikoiena bereziki. Polizien indarkeriarengatik sarraskituak izateko arriskuaren aurrean, gobernuaren benetazko asmoak erakutsi izanagatik. Gobernuak segurtasun neurriengatik eta txosten tekniko bat burutzeko asmoaren aitzaki hartuta, gaztetxearen ustutzea helburu zuela susmatzen genuen. Eta asmatu dugu. Gaztedi lo, hotzan eta geldoa hobesten dute. Gaztedi aktibo eta kritikoaren aurrean. Zeina bere arazoa konpontzeko autoorganizatzen den. Gaztetxean gimnasio herrikoi bat edo eta ikasketa gela bat sortuz adibidez. Individualismoa eta egoismoa ezartzea hobesten dute elkartasunaren aurrean. Gaztetxeak aurrera eramaten zuen modura, elkartasun elikagai bankua adibidetzat dugularik. Auzo hila eta hoteles josia nahiago dute auzo bizi, kritiko eta errebelde bat baino. Hori da benetan kezkatzen dituena. Atzo kolpeka indarkeriaz akabatzera etorri zirena. Pasaden abuztaren 17an proiektua berriz ere altxatu genuen bezala eginen dugu oraingoan. Ez dute lortuko hainbeste esfortzu, maitasun, laguntza eta elkartasunaz Iruña zaharreko bihotzean altxatu duguna suntsitzea. Solo son 20 metros.
Aquí, alto, fuerte.